Euskal Herria Bildutik Gazan herri palestinararen aurka egiten ari den genozidioa berehalakoan geldiarazteko exigitzen diogu Israeli, eta nazioarteko komunitateri eskatzen diogu modu aktiboan joka dezala eraso onartezina den hori geldiarazteko, eta Palestinako herriak 1948az geroztik bizi duen apartheidaren erregimenarekin bukatzeko. Eta hau dena, egun esanguratsu batean, esaten dugu, maiatzaren 15ean, hain zuzen ere, Nakbaren 76. urte urrena betetzen den egunean. Gaur, hondamendia berriro gertatu dela esan daiteke. Gaur, Rafari begiratzen diogu, ia 1.500.000 pertsona daudelako Gazako zerrendaren ekialdera mugituta, gozete erabatekoan, eta laguntza humanitarioa jasotzeko sarbide nahikorik gabe. Nakbaren urteurren berri honetan, inoiz baino premiazkoagoa da, Palestinarentzat bake justua eta iraunkorra aldarrikatzea, eta horrek esan nahi du, onartu egin behar dela Palestinak estatu libre bat eraikitzeko duen eskubidea. Izan ere, elite ekonomiko eta militarrek gerrak nahi dituzten garai honetan, konponbide politikoak herrien subiranotasuna, diplomazia eta nazioarteko legedia errespetatzearen eskutik datozela, esan beharrean gaude behin berriro ere. Bakearen, herrien eta garapen sozialaren Europak ezin du onartu Palestinako herriaren aurkako genozidioa. Gaur beraz, salatzen dugu Nakbak Palestinan jarraitzen duela injustiziaren, erbesteratzearen eta Palestinako herriaren minaren sinonimo gisa. Gaur genozidioari amaiera ematea eskatzen dugu, beraz apartheid egoerari amaiera ematea. Eta zestoaktik egiten dugu, Birzeit herri palestinarrarekin senidetutako udalerri batetik, Euskal Herria eta Palestinaren arteko lotura estuei balioa emateko. Bi herri hauen burujabetza nazional eta sozialerako eskubidea aldarrikatzeko hain zuzen ere. Euskal Herria Bildutik, beraz gure elkartasuna adierazi nahi diogu Palestinako herriari, bereziki orain nazioarteko komunitateak uko egin dionean elkartasunari, eta bakea eta giza eskubideen balioak, horiekiko konpromisoak berrestea guztiz derrigorrezkoa denean. Euskal Herria zuekin dago, lanean jarraituko dugu, bai kaleetan, bai Euskal eta Europako erakundeetan, instituzioetan, genozidio hau geldiarazteko, internazionalismotik eta herrien arteko elkartasunetik. Bakearen defentsatik eta antimilitarismotik. Atxedenik gabe lan egingo dugu, unibertsitatean mobilizatu diren Euskal gazteekin batera, Jala Nafarroa eta Gernika Palestina bezalako plataformekin batera, eta kaleak protestekin betetzen dituzten ehunka lagunekin batera. Israelek gerra krimenak direla eta nazioarteko justizia gortearen aurrean erantzun dezan, eta herri palestinarra estatu bideragarri eta baketsuan bizi den arte. Gora Palestina askatuta.